Hala. Bat sortzi. Light emitting diode. Diodoak dira, etxean dituzen ledak eta bar. Marraztu behar dut, berriz, PN juntura bat, zuzenean polarizatuta, orain arte bezala, pixkatxo bat simplifikatuta, muturrean, hemen boro edo, hemen zulotxoak, ez dakitzen bat, hemen N juntura, fosforo atomak edo beste batzuk, elektroi pila bat, bakoitzaren elektroia, eta hau polarizatuta zuzenean berriz. Hemen, oraingoz, ez zerrez berria. Positiboa P, eta negatiboa N-ri. Orduan hau, tensio bat jartzen bat dugu hemen, esi potentzial genuena orekan daukagun hemen eremu elektrikoa desagertzen da, hemendik sartzen dira elektroi pila bat, jarraitzen dute elektroiak sartzen, hemendik elektroiak sartzen dira, beraz, sortzen dira zulotxoak, orduan, zulotxoak arutza, elektroiak arutza, eta hemen, elektroia hau honekin elkartzen, hau honekin elkartzen, hau honekin elkartzen da desagertzen, gehiago sartzen. Hau esan ideia, zuzenean dagoenean gure diodoa. Bale, pues hau, silizioakin egin beharrean, erabili behar dut oso antzeko ezaugarriak dituen beste material batzuk, ez direla horren simpleak, ez direla material bakarra, dira kuaternarioak, egin daitezke. Eta hor bertan baditugu horlaxeko material arrarotxoak. Indio adibidez, galio, arsenio, fosforo bera, aluminio, nitrogeno, karbono, zink ere bai, hor dabil, ez dakit beste bakarren falta zaidan, ez da xola, selenio. Hauek ez dira erdieroaleak silizia bezala, baizik eta beraien artean egiten dituzte beste molekulatxo batzuk, eta beraien portaera da hauen oso antzekoa. Egin dezakegu pedopaketak, kenedopaketak, PN junturak, baina material hauek erabilita. Orden, material hauekin egiten badegu PN juntura bat, jartzen baldin badegu zuzenean, hementxe naturak eskaini behar digu izugarrizko opari polita. Hemen zuzenean dagoenean eta elektroi eta zulotxoako elkartzen daudenean, elektroi bat, zulotxo bat. Hor elkartzen denean, eta pila bat daudenean, material hauekin gertatzen dena da, hauxe, elektroi horrek galtzen duen energia, galtzen du beroan galdu beharrean, eta berotu beharrean, sortzen da fotoi bat. Argia sartzen da. Material horiek erabilita. Eta segun zen material konzentrazio eta bar, gainera, kolore ezberdinak sortu ditzakegu, naturaren opari elegante bat. Horregatik zuen etxeko LED diodoak dira light emitting diodes. PN junturak polarizatuta material hauekin eginda, zuzenean eta argia ematen dute. Fotoiek sortzen dira edozein aldera, gero bildu beharko dira, eta bar, baina naturaren opari bat. Osagai berri honen simbolo berria, diodo bat jarraitzen dugu izaten, diodoa, baina horrelaxe ikusiko duzu irudikatuta. Argia ematen dutenez, horrelaxeko gezitxo horiekin. Hauek ere diodoak direnez, ariketaren bat egon daiteke. Lehendabizikoa praktikan ikusi behar dituzue diodo hauek argia ematen edo ez ematen. Eta ariketa horiek egiteko edo eta ebazteko ere ereduak erabili behar ditugu. Diodoak direnez, diodo gidatzen dagoenean, eredua beralbi behar dugu. Tentsio iturri bat, ID positiboa denean, beste diodoen kasuan antzera, baina hemen, materialak ezberdinak direnez, tensio hau orekan ez da izan behar 0,7 volt bakarrik. LED diodoak daukate atari tensio bat, edo threshold edo umbral edo atari tensio bat dala handiagoa. VTH hau, uste dute VTH bezala, dago 1,5, 3,5 voltio artean. Ez da 0,7 handiagoa da, baina, beraien helburua orain argia ematea denez, ez da horren garrantzitsua. Eta inbertsoan daudenean, hori bai, hemen sortzen da eremu elektriko potolo hori,
eta jarraitu dezakegu diodori irekita ikusten. Hori bai, hemen ere, hau, bai, inbertsuan daudenean. Hori bai, tensioa gehienez, ezin da oso altua. VD denean, VTH baino txikiagoa, izango zen baldintza. Orduen, hauen kurba zaugarriak diodoaren oso antzera, baina VD, IB, diodoak direlako, kasu honetan beraien esponentziala 1,5-etik aurrera hasten da gidatzen, edo 3,5 baldin bada, horlaxi izan daitezke, 1,5, 3,5, hortik azpira ez dute gidatzen, eta hemen ere beste arazetxo bat daukate, bere ala apurtu daitezke, bene haustura tensioa edota inbertsoko tensio altuena nahiko bajua izan behar da. VBR hemen nahiko bajua izaten da, ez dakit, 5 volti, 10 volti ingurukoa. Hauen funtzionalitatea argia ematea denez on daudenean, bueno, ez da horren garrantzitsua, ez dakit, 5, 10 volti ingurukoa. Segun zer teknologia, segun zer diodo, bajua. Nola bite pixkat konparatzeko. Eta tartean egon daitezke erantzunak, eozin tarteko balio izan dezakegu. Zamin, ariketatxo bat daukazue hor, baina igual, ariketa honekin jarraitu horretik egin behar duguna da, teoria bukatu. Bai. Venga, led diodoa, hoxe, PN juntura bat zuzenean, zeren zuzenean dagoenean eta hau gertatzen denean, hemengo parti potolo hori, hauxe gertatzen zaigu. Elektroi eta zulotxo kombinazio bakoitzan, rekombinazio bakoitzan, fotoi bat sortzen da. Azkena, venga. Ikusi dezagun azkenekoa, eta gero honen ariketa egin dezagun. Nire lasaiago ariketarekin. Izenburua, bueno, hor duzu izenburua, baina jarriko diot gero. Orain hartu behar dut PN juntura bat berriz, material hauekin eginda, eta inbertsuan jarri behar dut. N. Hemen zulotxoak, barkatu, boroko, bai, zulotxoa dauden aldea, elektroiak, oraindik ez ditut marraztuko karga libreak, atomo horiek bai, baina hau, inbertsuan jarri behar dut. Elektroak horrela, adibidez. Eta inbertsuan dagoenez, hemen gertatu da, mutur negatibo honek akarri ditu zulotxoak hemen, adibidez, eta hemen ez daude zulotxorik, hauek geratu dira, kargatuta, horlaxe. Hemen positibo honek erakarritu elektroiak, gaienak, guzti hauek, eta hauek geratu dira, adibidez, positiboa. Hau da, alderantzizko egoera bat. Bertan, horregatik, daukagu eremu elektriko bat, aritu garela maksimoa arte izan gabe, eremu elektriko bat, horlaxe. Baina diodori alderantziz material hauekin eginda dago. Eta orain, argia jarri behar diot, mugikorraren argia gerturatu behar diot. Gerturatu behar diot, mugikorraren argia. Bale, pues, egoera normal batean, fotoi hori ailegatuko zen urutza, eta galduko zen, edo zer egin zen, bai, reflejatuko zen, edo igual absorbitu materialak absorbitu eta beroan bihurtu. Baina, material hauek ezaugarria daukate. Suposatu, hemen daukagula lotura kobalente bat, bi atomo edo bi molekula artean material horiekin eginda, eta fotoi hori ailegatzen zaigula anutza.
Fotoia. Pues beste naturaren beste opari bat. Gertatu behar da horren kontrakoa. Elektroiak, naiz eta loturako balente horietan egon, gai izan behar dira fotoi horren energia hartzeko eta ateratzeko. Hau bera desagertuko zen, fotoia desagertzen da, absorbitzen dute, eta energian bihurtzen dute bertatik ateratzeko. Lup! Osa, temperaturarekin gertatzen den bezala. Ez, bai, temperaturarekin gertatzen den bezala, baina argiarekin, beste opari bat naturalena. Dena biziko gauza. Bigarrena hoxe. Hau, hemen barruan gertatzen bazaigu, hemen barruan, hemen zer daukagu? Eremu elektriko hori daukagu, ez? Eremu elektriko hori daukagu. Sortuta, pues, karga horien ondorioz. Orduan, eremu elektrikoa baldin badago, eta karga libre horiek baldin baditugu, elektroi hau arutza joan behar da, zulotxoi arutza joan behar da, bere saltokak eman da, karga positiboa bezala funtzionatzen duelako. Beraz, bihurtu dira intensitate batean. Intensitate batean bihurtu dira. Argi gehiago sartzen badut, elektroi gehiago ateratzen dira, elektroiak arutza, zulotxoak onutza, hau ondietu. Argi gehiagorekin, intensitatea handiagoa. Norabide honekin? Hemendik onutza. PN juntura diodoma da, horrelaxe. Inbertsoan dago. Eta argiak eragin du intensitate bat sortzea arutza, negatiboa. Argi gehiago badago, intensitate gehiago. Argi gutxiago baldin badago, gutxiago. Argiaren ondorioz, intensitate gehiago inbertsoan. Zeren PN junturaren eremu elektriko horrek berak sortzen du, eragiten du, karga horiek mugitzea eta intensitatean bihurtzea. Bi gauza, elkarrekin, elegante. Atal honen izenburua, fotodiodoa. LED diodoa. Diodo bat zuzenean, argia ematen, fotodiodoa, diodo bat, PN juntura bat. Inbertsoan, argia jasotzen. Horrexegatik ere bai lehen guguneko rollo guzti hori, zergatik gabiltza material hauek ikasten, PN juntura, zer rollo, jode. Ikusi duzuen hori egin egun diodoak, orain LED diodoak, eta fotodiodoak, eta zener diodoak, eta orain gauzak ez dira bukatzen, orain gehiago. Horren grafikoki jarri barut hemen egin dudan bezala diodarekin, LEDarekin, jarri ezagun hau grafikoki. Beti bezala, VD, ID. Hemen argirik ez badago, hau diodo bat da. Diodo bat da. Gidatzen du tensio bajuentzat, eta ez du gidatzen argirik ez badago, tensio inbertso bat, zero, txikia da. Bale. Argia jartzen badut hemen, mugikorraren argia jartzen badut. Tak, argia jartzen badiot, holaxe. Eta neurtzen badut VD, hau izan behar dugu. Gidatu behar du beti bezala, baina orain inbertsoan argi horrek eragin behar du hau onditzea. Inbertsoan ez dago behar moztu da baizik eta horrexiko intensitate bat horren txikia ez dena izan behar dugu. Hori argia horrela jarrita, pixkate zuzenean ez, horrelaxe. Zuzenago jartzen badiot, edo bi mugiko jartzen badizkiot, eta neurtzen badegu horre intensitatea, gero eta ondiago izan behar dugu intensitate hori inbertsoan. Osea, potentzia optikoa igoala, diodo honen erantzuna hausi izan behar da. Inbertsoan, intensitate bat sortzen nahi da, eta gainera, intensitate hau argiari proporzionala da. Oso zuzena da, proporzionala. Fotodiodoaren VI grafika izango zen hau. Potentzia optikoa igoala,
nola dukazue, I inbersoa. Haure, igo egiten da. Kentzen badegu ez. Orduen, aplikazioak. Bi aplikazio izan behar dugu. Hemen izenburua, aplikazio bat, detektore bezala, argi detektore bezala, fotodiodo bezala. Fotodiodo bezala, aplikazioa, hau izango zen, jarri dezagun horrelaxeko diodo bat, polarizatuta inbertsuan. Horrelaxe, eta polarizatu behar dugu inbertsuan. Eta jarri dezagun hemen erresistenzia bat. Nola duze? Erresistenzia bat. Eta hau moztu da egon behar da, hemen intensitaterik ez da egon behar. Eta neurtu dezagun hemengo tensioa. Hemen argirik ez badago, tensio zero izan behar da, hau moztuta dagoelako. Baina hasten bada argia ailegatzen, honek sortu behar du intensitate bat horrelaxe. Hemen tensioa sortu behar zaigu, onditu behar zaigu. Argi gehiago ailegatzen bada, intensitatea handiagoa. Argi gehiagorekin, intensitatea handiagoa. Guren tensio hau izan behar da potentzia optikoaren funtzioa. Seinale bat izan behar dugu dela proporzionala argiari, sensore bat. Fotodiodo bezala funtzionatu dezakegu horrelaxe polarizatutako fotodiodo batekin. Fotodioden simboloa hauxe. Diodo bat eta geziak barrura, gezi pare bat daukate. Aplikazio hau izango zen, begiratzazu hemen fotodiodoaren edo diodo honen erantzun orokorrean, bagabiltza polarizatzen inbertsuan. Hemen txe, arituko ginen. Inbertsuan daukagu polarizatuta. Baina horrein begiratu behar dut. Onutza begiratu behar dut. Zeren, hemen badukagu zerbait. Hau da diodo bat, Eta hemen txe, bagabiltza tensio positibo bat jartzen. Inbertsua denean hau gertatzen da, hemen positiboa 0,0tik 0,7 voltio arte hau positiboa da. Osa, bagabiltza hemen tensio positiboa jartzen, VD positiboa jartzen, eta argiaren ondorioz, intensitatea sortzen ari zaigu inbertsuan, horrelaxe. Argiaren ondorioz, intensitatea inbertsuan sortzen ari zaigu. Eta tensioa positiboa aldi mokagu tarte honetan, begiratzazue. Potentzia sortzen ari gara, potentzia sortzen, tensio positiboa eta intensitatea erutza, iturri batek egiten duena. Iturri bat zirkuituan dagoenean eta horrelaxe ematen duenean intensitatea potentzia ematen dago. Erresistentzia alderantziz denean kontsumitzen dago. Hemen, polarizatzen badegu horrelaxeko diodo bat. Inbertsuan, baina inbertsuan ez negatiboa, baizik eta inbertsuan 0 bat, 0 bi, 0 lau, 0 bost, 0 sei, 0 zazpi, osea, inbertsuan ez da, hemen. Eta argia sartzen baldin badiogu, potentzia sortzen ari gara fotovoltaika aplikazioa. Beste aplikazioa. Fotodioda, beste aplikazioa. Fotovoltaika. Hori bai, konfiguratuta hementxe. Tensio positiboa, intensitatea horrela, hau fotovoltaika. Eta hemen, fotodiodo, aplikazioa. Orduen, fotovoltaika arlo horretan, nik suposatzen dut izango dituzuela irakasgaiak eta gauzak ikasteko, nik ez ditu ikasi, baina hau elegantea da. Egin behar dudana da, eman behar, intensitatearen irizpideari buelta eman behar diot. Esan diot esatea, positibo bezala hartu behar ditut.
intensitatea sortzen ari da, eman behar diot buelta, eta grafikarri buelta eman behar diot. Pues dena positibo erakusteko. VD, hemen ID, baina alderantziz, ez dakit, ez, bai, horrela, buelta eman da. Orduan marraztu behar ditut bakarrik grafikabi, baina alderantziz. Argirik ez badago, horrela joten da ez, horrela joango zen, argi pixka baldin badago horrela xe, bat, halau. Hoiz izango zen, baina buelta eman da, eta gauzak positibo jarrita. Hauxe da bakarrik, hau horrela hartuta, irizpide honetan. Osagai hau, tensio positiboa, VD, eta intensitatea horrela hartuta orain. Fotovoltaikan buelta eman diogu intensitateari. ID edo I inbersoa, ez dakit. Oharretan ez dakit nola dagoen, baina ideia hauxe izango zen. Bale, pues orain, nola aritu gara artezlea eta zenerrak diseinatzen dimensioak egiten? Bera horien zer egin behar dudan. Egin behar dut pene juntura potolo bat. Holaxe. Hartu behar dut, bai, eneko zkor bat, zentimetrokoa, horrelaxeko bat. Hemen, N, ez da, marko, goian, bai. N, azpian P juntura bat, potolo bat, zentimetroko horrelaxe. P-eri hemen, jarri behar diot hemen elektrodo bat. Eta hemen goikoari, N-ari, gainetik elektrodo bat jartzen badiot, honek argiak ezin du bildu. Jarri behar diot elektrodo bat rejila moduen, horrelaxeko formarekin. Adibidez. Nola baite elektrodoia hilegatzeko zalera guztia, baina ez guztira. N juntura bat, baina horrela zentimetrokoa. Eta hau, medarra, 300 mikrometrokoa. 0,3 milimetro, edo 6 hile zabalean, pene juntura bat. Diodo bat. Eta hemendik argiak sartu daiteke. Hau horren zabala da, argi pila bat bildu behar du. Pues horrelaxeko zelula bat eginda, badakizu ez zenbat intensitate sortu dezaken argia bihurtuta elektrizitatean. Amperrak. 2, 4, 6 amperrak. Hau, amperetan baldin badago. Izugarri, iruditzen zait. Argia, badirudiela argiak ez duela potentziarik, ez duela erratzen du, baina pene juntura batek bildu dezake bere azalerako argi hori eta bihurtu amperretan. Izugarri. Izugarri. Pene juntura bat potolo, fotovoltaikan. Bale. Honen bere zirkuito baliokidea, diodo honen baliokidea, hauxe, hauxe izan behar da. Argiaren arabera hau egon behar da sortzen intensitate bat. Radiazion daukazu horrelaxe. Proportzionala argiari. Baina, diodoa, diodo ideal hau, positiboki dagoenean polarizatuta, baina gidatu gabe. Beraz, hau, positiboa izan da. Baina hau moztuta oraindik. Hau da, 0 bat, 0 bi, 0 sei, hau 0 zazpi izan da, 0. Hau moztuta dagoen bitartean, hemen izan behar dugun intensitate guztia, hori izan behar da. Diodo, gidatzen hasten bada, ja funtzionalitate hau, intensitate hori gatzen ari gara. Ateratzen ari gara, honutza, aturriko ginen, behar du diodo hau off mantentzea, baina positibo. Polarizatuta positibo, biak. Orduen, zelula honen bere zirkuito baliokidea, hau izango zen.
intensitatea proporzional argiari. Bale. Eta azkeneko gauzatxo bat, eta tala bukatuta. Potentzia ematen dago hemen, hau. Potentzia ikuspegitik, potentzia. Potentzia da V bideri. Hemen, V maksimoa, intensitatea bajuak. Potentzia 0. Hemen, V bideri. I altua, baina V0, potentzia 0. Ekago enturetxe. Potentzia 0. Grafika honen potentzia egin behar dute. Intensitatea maxima, baina tensioa 0. Hortik aurrera, V balio du zerbait, intensitateak ere bai, eta hori irudikatzen badegu V bideri honena, horretxeko zerbait atera baztaigu. Potentziaren grafika hau izango genuke, potentzia elektrikoaren potentzia, grafika hau izango zen, eta zelula fotovoltaiko hauek egon behar dira ematen potentzia maximoa puntu honetan. Polarizatu beharko genuke positiboan hemen, eta emanez intensitatearen, argiaren arabera, argi hori, hemen polarizatu beharko genuke. Moztuta, baina positibo, ez 0,7an zeren hor intensitatea, zerora dua, puntu horretan polarizatu beharko genuke hau potentzia gehiena emateko. Nik hau ez nuen ikasi, nik teleko ikasi nuen, eta nik laborategian izate biltzako bat, argiakin jolastea eta neurtzea ematen duen intensitatea, horrenbesteko intensitatea neurtzea izango da, izango ditutze horrelako irakasgaiak, ez, suposatzen, ez da. Gustatu litzaidak. Ez dut inoiz izan hori, eskutan eta neurtu horrelako intensitateak argiaren arabera. Du jolastu.